Bideo honen helburua da lehenik berrikustea nola egiten den bi manera desberdinetaz zenbaki deribatu bat kalkulatzeko eta gero nozio berri bat aurkeztuko dugu, hau da funtzio deribatua, edo zein zenbaki deribatu kalkulatzeko baliatuko duguna. Beraz, has dezagun oroitarazten nola egiten zen zenbaki deribatu bat grafikoki zehazteko. Horretarako funtzio baten grafikoa behar dugu eta grafiko honen puntu bat. Hemen puntuaren absisa bat denez, f' bat zenbaki deribatua zehaztuko dugu. Badakigu f' bat absisako puntuan f-ren grafikoari tangentearen malda dela. Horregatik tangente hori agertarazten dugu eta bere malda kalkulatzen dugu bigarren puntu bati esker. YB ken YA zati XB ken XA egiten dugu, hots hemen bi ken minus bat zati minus bi ken bat, eta bukaeran f' bat berdin minus bat lortzen dugu. Hori zen metodo grafikoa zenbaki deribatu bat zehazteko. Baina kortsuan ikusi dugu bazela beste metodo bat zenbaki deribatu bat kalkulatzeko. Adibidez, ber funtzioa hartzen badugu, hots f isa berdin isa karratu ken iru isa gehi bat, f' bat kalkulatzeko onduko formula erabili behar da. F' bat berdin limite h zerotik hurbiltzen delarik f bat gehi h ken f bat zati h. Lehenik zatiketa adierazi behar da h-ren bidez, horretarako f bat gehi h eta f bat kalkulatu behar dira. F bat gehi h kalkulatzeko, f isa formula baliatzen dugu eta isaren ordez bat gehi h emaiten dugu. Emaiten duena, bat gehi h karratu, ken iru bider bat gehi h, gehi bat. Adierazpen hori garatzen dugu eta simplifikatzen dugu. H karratu ken h ken bat emaiten duena bukaeran. Gisa beraz f bat kalkulatzen dugu eta minus bat lortzen dugu. Orduan, orain presgila formularen zatiketa kalkulatzeko, lortutako irudiak emaiten ditugu eta zatiketa bukaeran faktorizatu ondoren simplifikatzen alda eta h ken bat emaiten du. Gelditzen zaigu limitea kalkulatzen eta limitea h zerotik hurbiltzen delarik h ken bat berdin minus bat. Horregatik erraiten aldugu hemen ere f' bat minus bat dela. Beraz, metodo grafikoarekin lortutako emaitza berriz emaiten dugu. Hori zen bigarren metodoa zenbaki deribatu bat lortzeko. Baina orain egiteko manera simpleago bat ikusiko dugu. Orain f' zenbaki deribatu ahunt bat lortu nahi bagenu, ondoko formula aplikatu beharko litzateke. f' berdin limite h zerotik hurbiltzen delarik fa gehi h ken fa zati h. Eta aintzineko adibidean bezalako kalkuluak egiten bagenitu, ondoko emaitza lortuko genuke. Hots, bi a ken iru. Orduan a zenbaki ahunt batentzat, f' berdin bi a ken iru. Horrek eran nahi du formula berezi bat lortu dugula, edo zein zenbaki deribatu kalkulatzeko. Adibidez, f' bost kalkulatzeko, orain aski dut kalkulatzea, f' bost berdin bi aldiz bost ken iru, hots, hamar ken iru, berdin zazpi. Horregatik, eranen dugu hemen, f isa karratu ken iru isa gehi bat funtzioaren deribatua, f' bi isa ken iru funtzioa dela. Eta f' funtzioaren helburua da zenbaki deribatuak kalkulatzeko, hots f funtzioari dagozkion zenbaki deribatuak. Beraz, segidan ikasiko dugu nola egiten den emandako funtzio baten funtzio deribatua zehazteko. Hasten gira oinarrizko funtzioekin eta ondoko deribazio taula beteko dugu eta gogoz ikasi beharko. Ezkerrean baitugu hemen oinarrizko funtzioak, hots funtzio konstantea fx berdin k, funtzio afinak fx berdin a isa gehi b, alderantzizko funtzioa, berritura funtzioak, les fonctions puissance, isa ber ene,
nun ene zenbaki oso bat den, eta errokarratu funtzioa. Beraz, hasten gira funtzio konstantearekin. Funtzio konstantearen funtzio derivatua izanen da 0. Funtzio konstantearen funtzio derivatua 0 da. Eta hola egiten da erre multzoan. Funtzio afina baten funtzio derivatua a izanen da. Beraz, malda, funtzio afinaren malda, atxikitzen dugu eta hori izanen da funtzioaren derivatua. Eta hori eginen da ere erre multzoan. Alderantzizko funtzioaren funtzio derivatua izanen da minus bat zati isa karratu. Hori askipi berezia da, baina hola izanen da. Eta hori eginen da minus infinitu 0 union 0 gehi infinitu tartean. Gero berretura funtzio baten funtzio derivatua izanen da n isa ber n ken bat. Eta hori eginen da erre multzoan berretura n 0 baino handiagoa belin bada, baina 0 zenbakia kendu beharko da berretura 0 baino tipiagoa balin bada. Bon, berretura negatiboa izanen delarik ikusiko dugu nola egiten den adibide batean. Eta azken oinarrizko funtzioaren funtzio derivatua, hots errokaratu funtzioaren funtzio derivatua izanen da bat zati bi aldiz errokaratu. Eta 0 gehi infinitu tartean eginen da hori. Berehala ikusiko dugu nola egiten den oinarrizko funtzio baten derivatua ukaiteko hiru adibidetan. Lehen adibidean funtzio afina bat hartzen dugu. Beraz, ikusi dugu nola egiten zen, funtzio afina baten funtzio derivatua kalkulatzeko, aski dugu funtzio afinaren malda hartzea. Horregatik, hemen f' isa izanen da minus lau. A zenbakia. Bigarren adibide bat hartzen dugu, eta hartzen dugu beretura funtzio bat. Hemen isa ber lau funtzioa. Beraz, hori egiteko begiratzen dugu, taulan begiratzen dugu nola egiten den, behar dugu berretura aintzinean eman, eta gero bigarren berretura funtzio bat emaiten dugu, baina hasierako berretuari bat kentzen dugu. Horregatik hemen emanen du, lau aldiz isa ber hiru. Hori izanen da f'x funtzioa, f funtzioaren funtzio derivatua. Lau aldiz isa ber hiru. Azken adibide bat joratzen dugu hemen, hartzen dugu f isa berdin bat zati isa karratu. Beraz hemen badugu funtzio berezi bat, eta taulan agertzen ez dena. Ez da funtzio konstante bat, ez da funtzio afina bat, ez da alderantzizko funtzioa. Zergatik hemen ez dugulako isa, baina isa karratu. Eta iduriz ez da ere berretura funtzio bat, baina ez da errokarratu funtzioa. Bon, kolegioan ikusi genuen kolegioan, adierazpen hori beste madera batez idazten altzela. Nola, berretura positibo baten alderantzizkoa da berretura negatibo bat. Horregatik bat zati isa karratu berdin isa ber minus bi. Hola posible da egitea zatiketa hori aldatzeko. Eta kasu hortan, hola idazten balin badugu gure funtzioa, ohartzen gira berretura funtzio bat dela berretura negatibo batekin. Horregatik formula hori erabiltzen aldugu orain, hots f' isa kalkulatzeko, minus bi hori aintzinean emanen dugu, eta berretu funtzio berri bat idatziko dugu, eta berretura berria izanen da minus bi ken bat. Emaiten duena hemen, f' isa berdin minus bi aldiz isa ber minus hiru. Eta isa ber minus hiru hori aldatzen aldut frakzio bat emanez, isa ber minus hiru berdin bat zati isa ber hiru. Bon, hola eginen dugu berretura negatibo bat joratzeko. Beraz, hola eginen dugu oinarrizko funtzio baten funtzio derivatua zehazteko. Eta azken bideoaren azken partean ikusiko dugu nola egiten den funtzio arrunt baten funtzio derivatua kalkulatzeko.
Orain taula berri bat beteko dugu eta ikasiko dugu eta taula horrek irakutsiko digu nola egiten den funtzio arrunt baten funtzio derivatua kalkulatzeko. Beraz, lehenik ikusi beharko da nola aurkezten den emandako funtzioa eta badira bost posibilitate. Izaten alda geiketa bat, izaten alda biderketa bat eta koefiziente konstante batekin, izaten da alda ere bi funtzioen arteko biderketa bat, izaten alko da funtzio baten aldirantzizkoa, eta izaten alko da bukatzeko bi funtzioen arteko zatiketa bat. Nola eginen da, geiketa bat balin badugu funtzio derivatua kalkulatzeko. Beraz, aski erresa izanen da, u gehi v funtzioak balin badugu, eginen dugu u' gehi v'. Gero, funtzio bat balin badugu eta biderketa bat balin badugu konstante batekin, koefiziente batekin, koefiziente hori atxikiko dugu eta funtzioa bakarrik deribatuko dugu. Beraz, f' izanen da, f' berdin k bider u'. Bon, bere ala adibide bat jorra dezagun, bigarren mailako funtzio bat hartzen dut, eta kasu hortan ikusten aldugu, badugula geiketa bat, badira bi parte barnean, bada alde batetik bada minus iru bider isakaratu, eta beste aldean bada bost isaken bat, hots funtzioa fina bat. Beraz, funtzio oso hori deribatzeko, bi parte horiek deribatu beharko dira, eta lortuko ditugun emaitzak gehituko ditugu. Beraz, nola egiten da adibidez, lehen partea deribatzeko. Lehen partean ohartzen gira badela biderketa bat, zenbaki konstante batekin, minusiru, eta beretura funtzio batekin. Beraz, nola eginen dugu, atxikiko dugu koefiziente hori, eta deribatuko dugu oinarrizko funtzio hori. Eta badakigu oinarrizko funtzio honen deribatua dela bi aldiz isa ber bat. Beretura funtzio bat denez, beretura aintzinean emaiten dugu, eta beretura funtzio berri bat emaiten dugu, isa ber biken bat, hots isa ber bat. Eta bigarren partea deribatzeko erresa izanen da, jakinez funtzioa fina bat dela, horregatik funtzioa fina bat deribatzeko badakigu aski dugula malda atxikitzea. Horregatik funtzio honen funtzio derivatua izanen da f' isa berdin minus iru aldiz bi isa gehi bost. Hots, minus 6 isa gehi bost. Orain ikusiko dugu nola egiten den bi funtzioen arteko biderketa baten derivatua kalkulatzeko. Aski berezia izanen da, eginen dugu u' bider v gehi u bider v'. Ola eginen dugu olako funtzio bat deribatzeko. Beraz, adibide bat ardezagun, hemen hartu dut biderketa bat, bi funtzio agertzen dira biderketa honetan, horregatik gaiten aldugu gure funtzioa dela u bider v, nun ux berdin isakaratu ken bost, eta vx berdin errokaratu isa. Gure formuluan behar ditugu u' eta v' ezagutu, horregatik hasten gira u funtzioa deribatzen, eta hemen badugu geiketa bat, horregatik parte bakoitza deribatuko dugu eta emaitzak emanen dugu. Isakaraturen funtzio deribatua da bi isa, bi aintzinean emaiten dugu, eta beretura funtzio berri bat emaiten dugu, isa ber bi ken bat, hots isa ber bat, hots isa, beraz bi isa emanen du, eta hemen badugu funtzio konstante bat, eta ikusi genuen funtzio konstante baten derivatua 0 zela. Eta bigarren funtzioaren derivatua izanen da errokaratuaren funtzio derivatua, hots bat zati bi errokaratu isa. Bi funtzio deribatu horiek idazten ditugu, eta orain presgira funtzio osoaren derivatua kalkulatzeko formula hori erabiliz.
emanen duena, f' isa berdin, u' v, hots bi isa bider errokaratu isa, gehi u v', hots isa karatuken bost, bider bat zati bi errokaratu isa. Hola eginen dugu. Eta bon, adierazpen hori simplifikatzen alda hobekio aurkezteko, emanen duena adierazpen hori. Orain segitzen dugu azken bi posibilitateekin, ze pasatuko da olako funtzio bat ukanen dugularik, funtzio baten aldirantzizkoaren funtzio derivatua izanen da, minus v' zati v karatu. Ola eginen dugu olako funtzio bat derivatzeko. Beraz, ardeztagun adibide bat, f isa berdin bat zati bost ken bi isa, hemen badugu olako funtzio bat, funtzio afina baten alderantzizkoa badugu hemen, horregatik erraiten aldugu bat zati v dela, non v isa berdin bost ken bi isa. Beraz, v' behar dugu ere gure funtzioaren, gure funtzio derivatua kalkulatzeko, hemen jakinez badugula funtzio afina bat, erresa da olako funtzio bat derivatzeko, minus bi zanen da funtzio honen derivatua. Minus bi malda, funtzio afinaren malda baita. Horregatik v' isa berdin minus bi. Orain, formula hori gaigila aplikatzeko, eta f' isa izanen da, f' isa berdin minus bi zati bost ken isa bi isa karatu. Minus v' minus bi zati v karatu. Hori da. Eta bon, simplikatzen aldugu pixkat minus eta minus horiek gehi emaiten dute. Horregatik bi zati bost ken bi isa karatu emaiten du. Hola eginen dugu. Geltzen zaigu orain, bi funtzioen arteko zatiketa baten derivatua kalkulatzeko. Alors, u zati v funtzio bat derivatzeko eginen dugu u'v ken uv' zati v karatu. Hola eginen da, holako zatiketa bat derivatzeko. Beraz, nola egiten da adibide hortan, gainean badugu bigarren mailako funtzio bat, eta azpian funtzio afina bat, eta nahi dugu funtzio honen funtzio derivatua zehaztu. Beraz, holako funtzio bat badugu, u zati v funtzio bat, nun u isa berdin bi isa karatu ken lau isa gehi bat, eta v isa berdin iru isa ken bat. Haien derivatuak behar ditugu, beraz derivatu bakoitza kalkulatzen dugu. Hemen bigarren mailako funtzio honen derivatua kalkulatzeko parte bakoitzaren derivatua kalkulatzen dugu. Bi isa karatuaren derivatua nola egiten da kalkulatzeko, bi koefiziente hori atxikitzen dugu biderkatzen baitu, horregatik bi atxikiko dugu, eta isa karatuaren derivatua ikusi dugu bi isa zela, formula hori baliatuz, eta gelditzen da eskuinean gelditzen da funtzio afina bat, minus lau isa gehi bat, eta funtzio afina honen derivatua minus lau izanen da. Horregatik, uren funtzio derivatua da u'x bider berdin bi bider bi isa ken lau, hots lau isa ken lau. Eta v' isa izanen da iru, hemen funtzio afina bat badugulako. Bon, orain, lau adierazpen horiek baitugu, eta pres gira orain formula hori eraikitzeko. Orduan, f' isa izanen da u'v, hots u' lau isa ken lau bider v iru isa ken bat, ken uv', hots bi isa karatu ken lau isa gehi bat, bider v' iru. Zati v karatu, beraz, iru isa ken bat karatu. Eta askidugu orain gainean den adierazpena garatzen eta simplifikatzen, emaitza lortzeko bukaeran, eta bukaeran emaitza hori lortzen du. Beraz, oraindik goiti, hola eginen dugu funtzio baten funtzio derivatua kalkulatzeko, eta horretarako beharko dituzue bi taula hori gogoz ikasi, eta taula horiek adibidetan egin dugun bezala aplikatuko dituzue.